Maialen eta Egoitz, amikuseko bi hautetsi zirezte. Zuen elkargoko kesan dirua gelditzen dela eta, zuk Egoitz, nahi duzu gustu, elep ginaintzien. Zuk Maialen, elepa eraikitzeko baliatzen aldela uste duzu. Maialen hasita iruna bertso 10 tikian. Hemen daude 3 bat, 1000 euro inguru, zure ideiarekin enago seguru, zuk ustu nahi zenuke eta buruz buru, euskal lurralde on bat badugu helburu. Dugun apurra ere eman behar dugu. Dugun apurra ere eman behar dugu. Elepan erritiki batentzat kondena, jakin ezazu ere bihur litekena, ez da tontakeria sautzearena, da guk egiten al dugunik onena. Hiriburuetara joanen baita dena, hiriburuetara joanen baita dena. Naiz ikusten zaitudan kopeta beltzeko, eta hiriburuen jeloskor antzeko, nik badaukat gogoa pixkat laguntzeko, eta denon artean zertxo bait ontzeko, lehenik eman behar da gero jasotzeko. Lehenik eman behar da gero jasotzeko. Gutxi duenak dena emanik lehenengo, jasotzea beti ez da izan ondorengo, beraz enelen hitza bere hortan bego, nigandik beste fitxik ezin da espero, amikuzelen bizi Nafarroa gero. Amikuzelen bizi Nafarroa gero. Eta Euskal Herria egiten dut kalde, naiz horren aurka baden, horren beste talde, sosak egingo badu, kutxetatik alde, behintzat ez dezagula, banatu debalde, eta eman dezagun sehaskaren alde.
kutxan hainbeste euro, hainbeste dolare, baina ez dira ia ezer ezen pare, eman naia barruan zuk duzu alare, baina mise